Asuntxon! Listo altzaudete? Ongi pasatzeko asmoarekin etorri zarete? Bazorionekoak zuek. Aluzinatu egingo duzue. Pepillo astondoak prestatu duen hasiera martxosoarekin. Bueno. Arratsaldeo, Maripili eta Simon! Aizue, zer esan du makinari fantasma horrek? Hasiera martxosoa berak bakarrik egingo duela? Tururu! Hasiera benetan kaineroa egiteko derrigorrezkoa da Matixa presente egotea. Alaguan, txu, free! Esan egia. Zuek nahiago duzue Pepillo bakarrik astea, ezta? Ixo, Pepillo. Askoz politagoa da denak batera astea, ezta? Hori ikusteko dago. Ea, esan, zer nahiago duzue zuek, Pepilloren hasiera martxosoa ala payazoen kalejira arrunta. Payazoen kalejira? Bai. Seguro? Pepillo, erabakita dago. Aurrera, txirri, mirri eta txiribito! Harrera beroa egin diguzuelako. Mil esker anitz! Madame et Monsieur, thank you very much. Wiedersehen. Txiribiton! Hala, hasiera txatxugiriren azten baldin bazarete,
saio osoa hankaz gora jarriko duzue. Horixe baita gure espezialitatea, dena hankaz gora jartzen. Mirri eta txiribiton! Ara, adiskideok, guazen lehen bailen atera denok zapi zuriak, eta guazen bere ala kantuen eta dantzan aztera, hau edio karrotu baino lehenago. Estupendamente, orduan, gora zapiak eta egin dezagun kantu. Mimi, sol, mimi! Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri, txiribitonekin beti, puilanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zirzap, notizia dakar, zirzap, soinutaz aldapar. Zirzap, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika gora! Ai, mutila, hori dugu kainka. Anorrun etxe poxpola, hola, tximinitik gora, kea dariola, hola, gaintxoan arbola, zela erdian, erreka polpola, etxatarian, eta tralala, dena txikia hola. Paristik natorren artista bat naiz ni, Paristik datorren artista bat aizi, ondo jotzen dut, baita guk ere, biolina nik jotzen dut. Sol, fa, mi, re, re, mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Geltoki ederra, geltoki politia eta txukuna. Kutre xamarra, kaskarra. Ze pentsatuko dira, Ze jende jatorra, ze jende zintzo eta estudiosoa. Ojo, zaiziatu. Emakume horrek gaizkile itxura xaukak, espioia! Eta horko motokorrek lau suspensio atera dizkit, barburito zen! Tira, adizkideok, zuek ondo pasatzeko gogo handiakin etorri zarete, za? Bai, noski. Ene, bazure kategoriako plasta batekin lokartu egingo dira. Tira, ez kasurik egin altroza hauek, zorionekoak zuek, txirriren konpainian zaudetela, Ni benetan, persona atsegina. Txiribiton! Kontxo! Hago geldi! Tira,
Ez kezkatu. Esaten nahi nintzen ni persona atsegina eta zintzoa naizela eta oso maitatua eta estimatua. Onartuzak bingoz, inork etxau maite plastamari erabateko aixelako. Txiriko, Ez kezkatu, mesedez. Ni personaje baikorra izan bai naiz, beti. Eta begira, gainera hori adierazteko, gaur nazioarteko festa potente bat asmatuko dut oraintxe bertan. Adibidez. Badaki. Atorra Laranjaren nazioarteko eguna ospatuko dugu. Atorra Laranjaren eguna ospatzeko, atorra laranja jantzi beharko duzu, ezta? Egia da, behingoagatik arrazoia dute. Tira, az dadila nazioarteko Atorra Laranjaren eguna! Aizue, laranja esan dut, nik antolatu dut gaur nazioarteko Atorra Laranjaren eguna eta zuek zapuztu egin didazue. Ai, baina mundu guztiak aitortzen dik, urdina, askosaz, moñoñoagoa dela, ezta? A fastidiarse! Egia esan, urdina oso kolore politia da, moñoñoa. Nik beti erabiltzen dut, urdina. Urdina! Wow! Urdina! Az dadila orain bai, nazioarteko Atorra Urdinaren eguna! Aizu, begira, laranja kolorea zapuztu egin duzue, tira, paso. Baina urdin kolorea, zuek aukeratu duzue, zuek esan duzue urdina. Exactamente. Bai. Eta geurok aukeratu dugunez, geurok zapuztu diagu. Venga, txirrizpio, improvisatu zerbait, hombre. Alkandora gorria ere oso kolore precioso da. Bai, eta oso poetikoa, ala jaina. Gorria.
Gorria. Gorria. Argixo, atorra laraina nahi du, ezta? Atorra laraina? Atorra laraina. Gorria, urdina, berdea, ubela, gorria. Baina zer da, baina zer kolore aukeratu behar dute hauen azkenean. Gorria, urdina, berdea, ubela. Epa! Ka! Katitas eta kakotas. Pepillo, Matixa, instant batean nahi dut geltoki hau txukun eta garbi. Dira! Mirri, txiribiton, nire asmazioa erabat zapuztu, boikoteatu egin duzue. Txirri, urrengoan antolatu beste zerbait. Eskontza bat, edo bestela zapata handiaren nazioarteko eguna, edo... Hobi, zapata handiaren eskontza! Bera! La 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 zapata handia, ointxo txikia, ez dira ondo ezkontzen, ez orain eta inoiz ez. Ointxo txikia, zapata handia, ez dira ondo ezkontzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 txapela handia, buru txikia, ez dira ondo uztartzen, ez orain eta inoiz ez. Buru txikia, txapela handia, ez dira ondo uztartzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 sabela handia, galtza txikia, ez dira ondo egokitzen, ez orain eta inoiz ez. Galtza txikia, sabela handia, ez dira ondo egokitzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 ipurdi handia, aulki txikia, ez dira ondo moldatzen, ez orain eta inoiz ez.
Aulki txikia, ipurdi handia, ez dira ondo moldatzen. Inoiz ere ez, la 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 la, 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 la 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 la. Sakela handia, bihotz txikia, ez dira ondo elkartzen, ez orain eta inoiz ez, ez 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 ez. Bihotz txikia, sakela handia, ez dira ondo elkartzen, inoiz ere ez. La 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 la, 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 la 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 Kuadrilla moñoñoa, konturatu zarete, zein polita den mirri, begiratu ondo, zein ederra naizen, zein dotorea naizen, zein ondo eginda nagoen, hau da tipo fina, altua gara ja, bai, txalo egin beldurrik gabe, txalo, ere ziruleta, bai. Eskerrik asko. Ea, denok batera. Mirri. Afinatu aguan mesedez. Mirri. Bigarren boza, esan gontzuten. Mirri. Sopranoak. Aha, Mirri. Begira. Aha. Primera. Zertan ari zarete, Ba, tira, hain listoa baldin baiz, ike horrek asma ezak. Totolón, explicación. Ara, nire
lagunek lanbide berria bilatu Hori da. Rekadista! Barkatu gaizki entzun dugu. Mentalista! Edo be, mentalisto, Nire inteligentziako amaika kontu harrigarri aurkituko baititu. Txispun! Berdi, txiriton, demostrazion. Ikusten dut, nire eskuinean babolio bat dagoela. Arpegia txuria du, belarria gorri, eta txoriño horteroa. Eta txirri xaukat itxena. Mila esker, 2001 esker. Txiritu? Tira. Adierazpen arrunta izan duk. Arrunta. Ixo! Nire eskerrean beste baborio bat xago. Potoloa du. Oso potoloa. Kopelaxe potoloa den. Eta bere izena, Txiribidon! 2000 esker, 3001 esker. Wow! Nor naiz ni. Nor naiz? Pepitxo txotxoropitoa. Ire ahots barregarri horekin, segituan konturatu gaitu mundu guztia, ia izela. Babolio! Ze azkarrak zareten. Espera. Baina nola konturatuko te diren, ni nintzen. Aizan mirri, txorakeriak alde batera utzi, eta orain adirazi beharko duk ganorazko mentalista aizela. Beraz, prest egon. Plash! Primera. Ea mirri, estali begiak, mesedez. Hori da. Orain, nik hemen zerbait jarriko dut eta ik asmatu egin beharko duk. Ados? Kus dezagun bai, arrazoia du. Ea, zer jarri dia, zemat atz jarri dizkiat ire muturraren aurrean? Lau? Mentalista erra dago egina lau. Dira, hasi egingo gera. Ondo itxi begiak, eta... Ea, zer jartzen dudan nik hemen. Urruti ikusten dira, oso urruti. Ea, zer jarri dut nik hor, hasi figura. No, oso urruti ikusten dira dela. Asmatuko dut duzue? Bai ala ez? Ez dakizue, nik esango dizue. Ez du asmatuko. Zergatik, txoropito urtsa delako. Honek ez mentalista. Zaudete, ea zer dion. Ea birri, zer jarri dut nik hemen? Ixo! Hasi nau garbi du ikusten. Hor, ariketa matematiko bat jarri du. Bai. Oso, ariketa aldrebesa gainera. Ja, bi. Bai. Gehi bi. Bai. Berdin. Bai. Lau, sardina bakala.
Txiribiton, debekatua daukak, entzun du, debekatua daukak arbelera inguratzea. Entzun, arbelera ez aiz inolaz ere hurbilduko. Ondo da. Ea, zer jartzen dudanik orain hementxe. Iunpean ikusten dira, txiribiton. Xo, ea Mirri, Txiribiton ez inolaz ere inguratu arbelera. Mirri, zer marrazki egin dut nik hor arbelean? Xo! Ari naiz. Hori dizai Ari naiz, dazue. Asmatuko du orain bai ala ez? Bai ala ez? Ez dakizue, nik ezagu dut. Orain bai ez duela inolaz ere asmatuko. Hau, txoropito untza baita. Ixo! Ari naiz zerbait ikusten. Bai? Bai. Ea esan ba, ze ikusten ari aiz. Zerbait borobila jarri du. Bai? Zerbait kolore horikoa. Bai? Eta zerbait beroa. Bai? Xo! Argi zago zer marraztu duan hor. Zer? Eguzkia! Txutxupe! Txiribiton! Ez dut inola ere nahi ez arbelera eta ez Mirri mentekatorrengana hurbiltzerik. Nahi du, entzun, ez aiz inolaz ere ara hurbilduko, ez arbelera hurbilduko. Tira, Mirri entzun ondo. Azken froga egingo dia. Orain nazioartean famatua den eraikin baten argazkia jarriko dia. Baina ez dut ez tramparik nahi, ez txutxupe ere. Txutxupe, ni Mirrita y Pepe. Ea ba, Txiribiton, ez hurbildu, ez Mirringana eta ez arbelera. Xo zuek, ba ezpa ere, hemen jarriko nahi zondo vigilatzeko. Ea, zer marraztu dut nik hor, Mirri? Ari naiz ikusten zerbait, nazioarte mailan, oso famatua den eraikin bat. Aha, bai, eta nahi aldu pistaren bat ematea Pako Porras? Zango diat ba, voulez-vous danser avec moi? Isili, fantasma. Edo Paris la nuit, edo Roland Garros. Isili geoteko, melontzio. Tira. Nik... Beste zerbait esatea nahi? Bai, zuzen nahi zerbait, nik gorroto egiten dizkiat, dorre itxusiak. Gorroto ditu dorreak. Bai. Lekutan dabil. Aldiz, maite dizkiat, eraikin. Eraikin? Laukiak. Eraikin laukiak. Itxasertzean daudenak, horixe. Erridikulo egiten ari aiz Mirri, eraikin hori ez Parisen dago, eta Paris ez dauka itxasorik ez dago itxasertzean. Gezurra! Hor dagoen eraikina, itxasertzean zago. Donostia! Oso famatua! Eta izen ere esango diat. Kursaa! Haze erakustaldia, haze nolako exhibizioa. Txirri, nire
inteligentzia neurtezin jaduk, Eta etengabe ikusten ditiat urrutiko hausak ere. Esate baterako, jada ikusten ari nau, gure geltoki osoa, zutan, gori-gori, dantzan, kantuz, noski, abestiaren tartea iritsi baitu. Orain egin behar dugun kantuaren izena asmatzen baduk, txundituta utziko nahi motel, txundituta. Txiliton, ikeu. Adjudikatuta, Aitona Mona, txapeldun! Aitona txapeldun, Amona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapeldun, Aitona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Agurreta hore, omen zarritzari, zentzua ematen dio gure bizitzari. Jaio hasita elu, ilaurreti bizi, hori da legea, ezin saioi ezin. Aitona txapeldun, Amona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapeldun, Aitona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Horra Aitona Amonak, Amona eta Aitonak, eskarmentua duten lagun bai zintzoak. Bizitzan txapelketan, txapeldun nononak, jantzi txapela bada, mila xorionak. Aitona txapeldun, Amona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapeldun, Aitona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Zuek zarete eta benetako lagun. Kontxo mirri, ze aulki dotorea ekarri duan, Ire maia bezalako xea, lau hankaduna, preziosoa. Bai. Zer, Txiliton, polita ez da? Nik neronek egin dut mai hau. Nik neronek egina. Polita aulkia, hau ere, nik neronek erosia, barainaingo zorginari, 5 euro. Pena, txilibiton, X ele aulkia behar duk, Wow! Magolio! Ze, txiribiton? Uso pasan? Akaso zeuk argituko diguzu zer egin dezakegun. Begira, ez dakigu hirurok zer egin, mai batekin, aulki batekin, eta mikrofono ziztrin batekin. Bagarbi dago? Ai? Maiarekin, aulkiarekin, eta mikrofonoarekin, irrati pirata egin behar duzue. Irrati pirata! Wow! Irrati pirata emango dugu sekulako lata!
txukuna gelditu den, ze polita, ze koketoa! Bai. Irrati tirata, ase patata. Irratia oso komunikabide ona da. Bai. Aprobetxatu eta zabaldu lau haizeetara triki traka troneko albisteak. Ni izango naiz esataria. Ni izango naiz esataria. Askotik dago. Txibiton, mikrofonek hartzak. Neoni hasiko naiz. Ni izango naiz esataria. Askita! Lehenengo txirri. Gero, mirri eta bukatzeko txiribiton. Ai. Arrastion kikilikon. Txirri estudiosoaren albistea. Euskal Herria krisialdi sakonean murgilduta dago. Eta ondorioz, hemendik aurrera, txirrikolak, gominolak, eta txokolatezko galletak garestiagoak izango dira. Lasai, nire notizia ez da horren tragikoa izango. Apatxi, apamirri. Tira. Entzuten zait? Mesoie? Seguro? Entzuten zait ondo? Bai. Aditu ere bai? Bai, seguro. Mesoie? Atención, kaskamelon! Entzun Euskal Herria mirriren notizia! Euskal Herriko txori guztia! Eta pajara batzuk ere bai? Atzo bartarratzean parrandan atera ziren, eta haotzik gabe geratu dira aforiko. Medikuak agindu diete 15 egunez, hitzik egin gabe egotea. Beraz, bihaztetan ez ditugu beren txorrotxioa, eta beren txirulirulirulirua entzungo.
Irrati pirataren audientziak. Ba, Iritsi audientzia. berri dira. Audientziak. Jendeari izugarri gustatzen zaizkio albiste tristeak. Ja. Seguru audiometroa utzi dugula. Audiometroa utzi. Ba. Ya lo creo. Ah! Txirriren audientzia. Txirriren. 0,1. Mirriren audientzia. 0,0000 Txiribitonen audientzia. Txiribitonen audientzia neurtu ere ez du egin. Kuadrilla, estrategia informatiboa aldatu behar duzue. Bai, formatoa. Bai, egia da. Badaki zer egingo dugun. Hemendik aurrera, albiste onak emango ditugu. Albiste onak bakarrik. Ni hasiko naiz. Eta gainera, sintoniarekin. Sintoniarekin. Ea, la tra tra la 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 Teaspoon. Teaspoon. Berri, akabo sintonia. Euskal Herria krisialdi sakonean murgilduta dago. Baina guri bost axola. Hemendik aurrera, txirrikolak, gominolak, eta txokolatezko galletak doain izango dira! Debalde! Nire txanta. Ea, Mirren notizia posgarria. ea, sintonia! Tra la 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 la. Teaspoon. Ja. Ze notizia. Hemendik aurrera, eskola guztietan, matematikak, fisika, eta kimika, debekatuta egongo dira, eta eskolan denbora guztia, jolasaldian emango dugu, eta busketa bat komunean ere bai. Iopi! Ea, txiribiton. Tra la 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 la. Teaspoon.
Audientziak, ea. Orain bai. Dindandon, dindandon. Audientzia orokorra. 0,00000000000 eta 0. Alegia 0 purrustero. Kris, kras, Eta frux. kris. Gauza bat argi dago, clarísimo. Irrati pirata hau zentsuratuta eta klausuratuta gelditzen da. A fastidiar xemirri. Alza Felipe, tulalai, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai. Basatoxak, oiko kaletik beko kalera. Basatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 la. Baxatoxak, oiko kaletik beko kalera. Baxatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 la. Alza Felipe, tulalai, tulalai, tulalai. Alza